Gereziak, bai gauza ederra, Pena, hemen udaberri bukaeran eta udan bakarrik izaten ditugula. Baina, lehengo zaharrek esaten zuten moduan, hala behar du, garaian, garaikoa. Zuek ere entzungo zenuten, esamolde zahar hori. Esaera zahar horren atzean, mundua eta klima hobeto zaintzeko pista potoloa dago. Potoloa eta goxo-goxoa. Alkatxofa edo orburua adibidez neguko barazkia da. Tomatea berriz, uda-udakoa. Baina zuek dendetan urte osoan aurkitze dituzu, ezta? Horrek bi azalpen ditu. Ta ez bata ez bestea ez dira onegiak. Edo negutegian hasia dira, edo bestela urrutiko herrialdetatik ekarri dituzte, trenean, kamioietan edo hegazkinean. Bi kasuetan energia mordoa gastatzen da garaikoa ez den fruitu edo barazki hori gure sukalderaino ekartzeko. Eta ez hori bakarrik, neguko tomatea sekula ez da udakoa bezain zaporetsua izango. Beraz, goxo jan nahi baduzu eta gutxiago gutxatu, bi gauza egin behar dituzu. Bata, ikasi zeintzu diren urtaro bakoitzeko elikagaiak. Eta bestea, ahal duzun neurrian, horiek aukeratu. Honegin?